izan arraiko da, Txurdinaga auzoko biztanlea naiz, eta betidanik izan ditut hiru zaletasun finko. Mundu aldaketa edo gizarte aldaketa, 16 urterekin Euskal Rapa ezagutu nuen, Selecta kolektiboarekin, eta geroztik 15 urte eman ditut Euskal Rapa jorratzen, Norte Apatxetadearekin. Eta hirugarrenez, nire zaletasun haundienetarikoa eta finkoenetarikoa futbola izan da. Erbesteratu zuten lokartxera behartuta, buruan kapela, eguneroko itxasoan ustuta zunkupela, marina lan beharra, etxeko maian da. Liburua biltzen ditu 40 historio, 30 euskaraz eta 10 erdaraz. Politikaren ildotik, gizarte mugimenduak, zalegoak, taldeak, bizkate hor mugitzen duen azkenean titula da futbola iraultza eta gizarte aldaket. Taupaka elkartea ez dakit ezagutzen duzuen, da sortzaile askeon elkartea, egiten du kultura erritik herrira. Vale, kultura askea, Creative Commons lizentziapean. www.taupaka.eus eta bertan aurkitu dezakezue bai liburua, bai edozein gauzari buruzko informazioa eta atera berri diren diskak ere doainik jaitsi ditzakezue. No se puede aceptar que no sepamos la verdad absoluta sobre lo que ocurrió con Íñigo Cabacas y que no se asuman las responsabilidades de lo que pasó.